Kaixo, Bruno naiz, 9 urte ditut, irakurtea eta lagunekin jolastea asko gustatzen zait, eta jendearen ustez 6 urte ditudala dirudi. Alemanian bizi nintzen, konkretuki Berlinen. Eta haren erdigurean, nire 5 solairuko etxea aurkitzen zen. Nire familiarekin bizi nintzen, hau da, aita, ama, Gretel eta ni, Bruno. Aitak, amak dioenez oso gizon boteretsua da, eta etorkizunezkoa dela esaten du. Ama beti nire atzetik etortzen da musu bat eman nahian, eta hark laguntzen dit neure gauzekin. Eta Gretel nire arreba handia da. Baina gauzak, aitaren lana zela eta tokiz leku aldatu behar izan genuen. Geroxiago konturatu nintzen, baita herrialdez aldatu ginela ere. Etxe berria Auschwitz zuen izena. Egun aspertsu batean, esplorazioetara jolastea erabaki nuen. Hori dela eta, etxearen ondoan zegoen baso txiki batera abiatu nintzen. Paseotxe bat eman ondoren zerbait ikaragarria aurkitu nuen. Baserri moduko bat zen, jendez beteta, eta ume batekin hizketan hasi nintzen. Zer gertatuko ote da?